vais terminando, vamos a empezar. Por favor. So, are we wearing these? Por favor. Arratsaldeon guztioi. Buenas tardes. Muy buenas tardes. Esta noche se estrena en la... Gaur gauean aurkeztuko da Zabaltegi Perlas Savages filma, Oliver Stoneen azkeneko filma aurkeztuko du Victoria Eugenia antzokian bere bi protagonistekin batera, John Travolta eta Benicio del Toro. Geroago dakizuen bezala kursalen egingo da bi sariren banaketa, Donostia saria batetik eta bestea 60 urte urreneko sari berezia. Lehenengoa emango zaio John Travoltari eta bigarren dakizuenez Oliver Stoneentzat izango da. Eta hain zuzen ere Benicio del Torok emango ditu bi sari horiek. Galdera txanda hasi baino lehen esan nahi dizuet mesedez prentsaurrekoan debekatuta dagoela flashekin argazkiak egitea mesedez ahalegindu gaitezen prentsaurrekoa izan dadin ahaliketa normalen. Ikusten dut, txandak hasi direla hartzen, lehenengo galdera hartuko dugu. Bai? Galdetu nahi diot ze iruditzen zaien Donostia saria jasotzea, bai John Travoltari eta bai Oliver Stoneri. Eta Oliver Stoneri galdetuko nioke ze iritzi du marihuanaren legalizazioaren gaia bere filman barruan. It seems like two questions. Galdera eman iruditu zaizkit saria eta marihuana zein nahi duzu erantzutea. Saria, benetan atsegin berezia da niretzat, oso atsegina da 1987an bai etorren nintzen Donostiara eta Salvador erakutsi nuen eta 3.000 lagun zegoen den Karraxika filma ikusten, beraz gustatzen zait Donostia, emakume ederra, janaria, jarrera, itsasoa. Igual erretiratzen naizenean etorriko naiz Donostira bizitzera. Marihuanari buruz, ez dakit hemen Kalifornian, baina hobea izango duzu segurenez, baina marihuana osasuntsua da eta marihuana opari bada, jainkoen opari bada jendearentzat eta laguntzen dizu minbiziarekin, oinazea kentzen laguntzen dizu, estresa kentzen ere bai, eta bikaina izan daiteke. Beraz, ez dago zertan arma bat bihurtu, gerra arma bat bihurtu. Argentina, naiz Roxanatik. Rosana, Beniziori eta John Travoltari galdetu nahi dien nolakoa izan zen Oliverrekin lan egitea eta hain pertsonaiak gaiztoak egitea. Oliver Stone zuzendari gisa egiten du, berari esker beste zinemagile batzuk era ausartu egiten dira. Oliver Stone Maverick bada, eta berarekin lan egitea benetan lorpen handia izan da. Berarekin lan egitea eta kolaboratzea maisu gisa. Eta niretzat, esango nuke, Platora joatea eta Benicio, eta Oliver Stone zaizeudena nire ezain eszena eder bat egitera, horrek ematen dit erantzuna zergatik ekon behar duzun filmak, horrek ematen dio arrazoia sortzeari, hau da, nire lanari berez niretzat izan zen, iritsi zera nonbaitera beraiekin lan egin ezkero, eta horrela egin nuen. Bai. Urrengo galdera mesedez? Bai, galdera bat iruroi Oliver Stoneri adibidez. Zergatik komediaren erabilera hain drama handi horretan, film honen drama handi horretan, zergatik komedia erabili. Eta bigarren ezea berpiztu nahi duen familien mafiaren gaia
2012, demagun eta ez Padrinoarena, Godfatherrena, baizik eta familia berrien berpizkundori. Eta ikusi dut kritika hori beti egiten diezuna botereari, hemen pixka bat ilunduta hor agertzen dela John Travoltaren pertsonaian aurkezten ari denean Beniziori galdetu nahi nioke, irakurri dut albiste agentzia batek esan dula drogak kontuan hartu beharko litzatekela haren kontrako borroka Mexiko ez litzateke hobeto legeztatzea modu globalean droga eta ezakit horrela droga sare gehiago edo gutxi egongo lirateke, baina orduan trafikanteak diru eskatu beharko lukete kaletan eta John Travoltari Quentin Tarantinokin arrakasta izan duenetik ez nuen ikusi John Travolta hain ondo eta zure jatorrietara itzuli zalera iruditu zait, mila esker. Bueno, ni lehenbizi edo bai, lastana, nik edo zer gauza erabiliko nuke, komedia, edo zer gauza melodrama, opera, tragedia, musika, edo zer gauza erabiliko nuke film bat aurrera emateko, zaila da pelikula bat egitea, beraz, elementu asko daude tartean, ni ez nago oso ziur, ezaket komedia, nekien komedia, zenek iritsi nintzen arte, Benizio da barregarria ere, bai. Bai, divertigarria da oso modu arraro batean, nik ez dakit, nik ere nekien hori John Travolta iritsi arte. Eta gaia, bai, Padrinoa, familiak, bai, hau da mundu berria, brutala da, ankerra da, eta indarkeriaren beste maila batea aurkezten da, hau da, nik uste nuen indarkeria normal horretatik aratago doan indarkeria da. Bush presidenteak bultzatu zuen Iraken violentzia hori reverberazioak izan ditu mundu osoan, eta tortura etorri da hori Bagdadetik etorri da, Iraketik etorri da indarkeria hori, eta ankertasun hori, brutaltasun hori ere, Mexikoko gerra ere bai azken 6 urtean, ikaragarria handia izan da ere bai, 50.000 zibil hil dira, eta benetan Vietnamen ere gertatu zena, hilketa maila oso handia da, Ciudad Juarezen, Bagdaden bezala, gero kode morala ere badago, Italiako mafian ere bai, zuk emakumeak eta aurrak barkatu egiten zenitun edo etzen ditun ikutzen, baina orain mundu guztia dago beti arriskuan, zuk traizionatu eskero, eozer gertatu diteke, beraz diferentea da bai, zuk eman zenidan liburu hortatik diferentea da. Bai, eta filmaren amaieran, egia esan John da ez nahiko zinismo agertzen naiz inozekeria da drogaren gerra, inork ez duke inorako etekinik atera behar horrelako gerra batetik, eta Johnek egiten duen papera adibidez deakin, baina gerra bat borrokatzea, hau da sortzea, ustelkeria, ze zinismoa dago. Duela 42 urte hasi ginen droga borrokatzen, Estatu Batuak $1 trilioi droga gehiago sortu da, droga merkeagoak, droga hobeak sortu dira, inoiz baino droga gehiago dago munduan, eta gaur egungo sistema beti horren gainean eraiki da. Estatu Batuak ere erabili egiten du drogaren gaineko gerra, baina herrialdeetara badiz Kolombia, Mexiko, Afganistan, Pakistan bere jendea jartzen du bere tokian, dagokion tokian jakiteko militarizatzeko hango gobernuak, eta gero ze gertatzen da, gerra sortzen da terroraren gainean, hau da, drogan mundua hor dago. Ezin dugu gelditu drogen gerra. Hemen dago 2012an gaude, eta mubian amaierak hori erakusten du, horren zinismoak. John Deako agente bat izan daiteke garaile handiena behar bada film honetan. Beste galderari erantzuteko esango dut, naiz gogoratzen, gauza bat gogoratzen du besterik ez, kontuan hartu behar dela Mexiko, bi herrialdea kontuan hartu behar direla, film honetan agertzen direnen Estatu Batuak eta Mexiko, eta uste dut arrazoi duzula mundu osoan legalizatu beharko litzatekela droga. Hurrengo galdera, mesedez?
Mikrofonoa, mesedez, mikrofonori gabe ezin dugu galdera itzuli. Travolta, jauna, erantzungo duzu, Jon, bai, aztu intzait, entzun egin bar nuela itzulpena. Bueno, adi, egon zaitez. Pertsona jaunek ez du inolako zer ikusirik Tony Manerorekin edo Pulp Fictioneko pertsona jarekin ez du inolako zer ikusirik, guztiz desbestelakoa da. Deako agente hau, ustelutxa da, korruptoa da, agente honek bere nortasuna aldatu behar du, lan egiten duen talde bakoitzarekin bizirik irteteko, ez du inolako zer ikusirik Tony Manerorekin, inondik inoraren iritziz, ez du bat ere zer ikusirik, eta beak, deaneko agentea da, eta ez du inolako zer ikusirik. Bai, hori desberdina da, bai, adina, bai. Baina ni antzezlea da eta askoz gehiago kontuan hartzen ditut xehetasunak hori orokorragoa da. Bueno, bai, ulertzen dut, erantzuna aldut, bai edo ez. Donosti saria, ze esan nahi du zuretzat Donosti saria? Saria, bai, bueno, ez da nire ikuspegia. Gauza baliogabe asko daude mundu hontan eta jendea zenbat gutxiarazten den mundu osoan. Eta talde batek elkartzen danean eta sari bat ematen dizunean eta txalotzea egin duzun honekin zuk ospatu egiten duzu eta esker honekoa zara eta zoragarria da benetan gauza olako sari bat jasotzea eta eskertzen dut era bat eta edo zer gauza hartuko, edo zer sari ere onartuko nuke. Hurrengo galdera. Arratsaldeon, bai, Irakeko gerra hitz egin duzu, Bushek dituen erantzukizunez, gaurgoizean ere bai Espainian hitz egin duzu, ze erantzukizun duen gobernuak momentu honetan eta ze ondorio izan behar zituen Aznar presidentziarentzat, esplikatu hemen pixka bat, hori ere guri Oliver Stonerentzat da galdera. Lehenengo partea galdu indet, ez dut ondorentzun. Bai. Bai, Bush jaunaren aliatuak oso gutxi daude munduan eta beren artean Blair ezan Britainia handian, aliate handiare bai Aznar jauna Espainian, beste aliatu batzuk ere izan zituen Bush koalizio hori zeon, The Willing, Coalition of the Willing izena zuen, uste dut Espainiaren zoritxarerako izan zela, tropak bihar zituztela Bushei laguntzeko, Bushen regimena joango da, historian agertuko da, inoiz egon den gobernu txarrik eskasenik bezala Espainia, Aznarren ikuste dut, bai, baude nazioarteko epaimaiak daude hagan dituzue, haian dituzue tribunaliek zuen esku dago epaitzea edo ez. Urrengo galdera mesedez? Bi galdera nituen, lehenengoa Travolta jaunarentzat zer esana izan zuen berarekin Pulp Fiction egitea, Quarantinorekin lan egitea. Eta Stone eta Travolta jaunarentzat gero ze oroitzapen dituzue Brian De Palmaren Blowout lanean, eta Stone jauna Scarfaceen egin zuen lana, gioilari bezala. Bueno, nik Quentinekin lan egitea izugarri gustatzen zait, ze nire fan handia da, eta berarekin lan egitea hain rol espezifikoa idatzi zuen, hain atsegina izan nuen Pulp Fictionen, benetan aukera paregabea izan zen niretzat, eta eman zian berriro sortzeko aukera nire karreran, birjaiotzeko aukera, eta benetan zoragarria izan zen, nik Brian De Palmarekin, Brianek ni aurkitu ninduen, ere lehen film jarri ninduen, Carrin, eta gero Blowout egin nuen, eta benetan eskertu nion, Briani ze oso serio hartu ninduen, eta nik horrela nahi nuen, norbaitek ni serio hartzea, eta benetan biak oso ondo, oso lan bikaina egin nuen, oso guztuaran egin nuen Brian De Palmarekin, bietan.
Eta Stone jauna, uste dut zuri ere galdetu dizu dela, barkatu Brian De Palmani buruz. Scarface, bai. Bai, Brian oso eskuzabala da zuzendari bezala, utzi zidan idazten, giolari gisa jokatzen, eta ekoizpen oso handia egin nuen, eta gero eta handiagoa bihurtu zen produkzioa, ekoizpena. Baina, bentan oso asko ikasi nuen Brian De Palmanekin, oso esperientzia aberesgarria izan zen. Bai, badabil, bai. Eston zerbait egin duzu matematikoki kontroldik kanpo dagoela. Sinestarazi diguzu 3 pertsona egon daitezkela maite minduta. Hori gertatu diteke bizitzan, 3 pertsona maite minduta egotea, eta zuk definizio bat ematea nahi dut, Savagezen definizio bat ematea nahi dut. Bueno, zergatik kontroletik kanpo dagoen hori da zure percepzioa. Ni Parisen egon nintzen duela 4 egun, lagun batekin, kazetari batekin, eta oso emakume eder batek 40 urtekin esan zien zergatik da inbestereko nik emakume bat bigizionekin egotea, ni 20 urtez egon naiz bigizonekin bizitzen, beraz ez da inbesterako kontua. Zuen grekoak egiten zuten hori, adibidez. Nik, Alexander adibidez. Erantzuna? Nire zatera bai, nire regaletu diazu hori. Bai, maitasuna da. Eta uste dut, edo zer gauza gertatu daitekeela giza izaerarekin, beraz nik ez dut ukateko aukera egon daitekeela 2 pertsona egotea maite minuta pertsona batekin, edo emakume bat, 2 gizonekin, edo zer gauza da posible bizitzantan. Beraz, zure irudimena da, baina oso gazteak dira, eta behar bada gero hortik, hori bukatu egingo da noiz bait, baina nik uste dut liburu bikaina dela eta film bikaina dela, hau dutelako premisa gisa, uste dut oso modernoa dela, eta oso divertigarria dela ikusteko horrelako harreman bat. Arratsaldeon, Savages. Ez zuentzat bakarrizan galdera. Ez Benicio jelaskor dago. Salvaje, basatia da, definizio Savages, basatia. Zer esan nahi duen? Basati, esan nahi du austea, guztiarekin austea. Moral osoarekin, moral ororekin austea, uste dut esan nahi dura, diru gozea, sugea, ez dakit. Arratsaldeon, bai. Eskerrak, Beniziok filman, fucking Savages esaten du Beniziok, basati putakumeak esaten du zineman, baina Aaron Johnson, gure antzezle britainiarrak, bera da irudi transiziozko irudi bat, gizon espirituala da, Bono bezala Afrikan eta Asian egiten dutenak marihuanarekin ongia banatu nahi dula, eta vibrazio oso onak eman nahi ditula, eta noski nola, eta bere akatsa izan zen hasiera, bere responsabilitatea da, Blake baitzea, berak negoziatu egiten du kartelekin, bere bila joan behar duenen ez da inerraza, dirua lortu behar du, hil egin behar du jendeak, joan behar du, ez da gai tiro egiteko, ez da gai, eta ia hil egiten dute, ia bere kidea ere hiltzen dute, egoera arriskutsu horretan, odola dago, beraz, nobeteko aurrera bide bat ikusten da filmean zehar, eta gero, izan da muntu batea, norbait hil egin behar duela, eta hori, benetan garrantzitsua da, eta ikaragarria da, nola gertatzen ikustean, eta Blakeek ikusten du, eta bere bihotza ere txikitzen du. 3 aldatu egiten dira, neskak esaten du bukaeran, ez dut uste 3 pertsonak, berak esaten duen, neskak ez dut uste 3 pertsonak berdin maite dezaketela elkar. Baina bere transizioan, Blakeen transizioan ikusten da Savagezen oso ironikoa dela, eta azkenean nola aldatzen den. Galdera Oliver Stonerentzat. Filma egin zitekeen off-ahotsik gabe? Zure ustez? Off-ahotsik gabe egin zitekeen filma?
Hori beste galdera bada. Hau da, off ahotsa erabili gabe? Galdetzen ari da, ea sabetxez egin zenezaken. Zuk ez duzu eman definiziorik, sabetxez egin. Voice, off ahotsak zesan nahi du. Voice ahotsa, gaineko ahotsa, bai. Nik izugarri gustatzen zaite ahotsa hori. Savages. Zein da galdera da, egingo zenuken film hau ofeko ahotsi gabe, ez dut uste, nik uste dut, askoz ere film luzeagoa izango da, ze horrela laburtu egin nuen eta kondensatu egiten nuen eta gero baita ere ikuspegi bat emateko baliatzen dut. Liburuan 6 ikuspegi daude, 6 o 7 ikuspegi, eta uste dut neska kontatzen ari denean pixka bat trinkotu egiten dut filma eta laburtu egiten dut, eta ikuspegi inozentziaren, xalotasunaren eta gazetasunaren ikuspegia erabiltzen da horrela. Beraz, transizioa importantea da, ze hasiera batean neska ekratzen du, lehenengo lerroan. Kontatzen ari naiz historia, baina ez dakit bizirik egon naizen amaieran, eta, hori liburuan agertzen da. Eta benetan sinestezina gertatzen da, baina ez daude oso fidakorreaz ze gertatuko den, eta lehenengo amaieran neskak esaten du, uste dut horrela bukatu bartzuela, baina egiak dauka bere bidea ere hortik. Eta beste amaiera errelezagoa da, eta oso ondo egiten du, ahots horrekin egundoko lana egiten du. Bada une batzu, neska hitz egiten ari dela, eta ez da fisikoki han egongo narratzaile omnisziente gisa. Bai, egia da. Bai, gero izan zuen gertatutakoaren berri. Baina, bide batez, neska tortura pean dagoenean beniziorekin, bortxatu egiten duenean ez du inolako hitz egiten, eta azkenean askatu egiten dutenean lehenaren etxean hitz batzuk esaten uzten dizkiogu. Neskei, usteko jozue galdera bat egiten, uste duzue emakume baten fantasia dela bi gizon izatea? Emakume baten fantasia izan diteke? Bai, ez esaten duzue askok, bai. Si. Urrengo galdera mesedez. Bai, kaixo. Darian Shigman naiz, Argentinarako, kaigarako, zorionak filmagatik, mila esker, zinemaldira etortzeagatik, galdera Jon Travoltarentzat, ni zure zale amorratua naiz, zure film guztiak ikusi ditut, larunbatek haueko sukar askotan ikusi ditut, eta baita ere, Battlefield Earth ere bai, eta 20 minuturan lo gelditu nintzen. Nola bukatzen zen filma? Eta Beniziorentzat, gustatuko litzaidake esatea, Benizio, aspalditik jarraitzen dudala zure karrera. Getzea ondik lo gelditu. Benizio. Bizkor, mesedez, bizkor. Bai, galdera Beniziorentzat da. Benizio, nik zure karrera guztia jarraitu dut eta oso bikaina da ere, bai. Eta zure espiritu latino horrekin batxe egin duzu, eta baita ere zure parte hartze bikaina gazte gisa Madonaren La Isla Bonitan, eta Argentinarrek jakin nahi dute izan duzu romantze txiki bat gutxienez Madonarekin bideori entzunean ez. Bixu batzuk, hola, ezerrez. Begiak, ez daukate erantzunik zuretzat, ez daukat erantzunik. Galdera bat eston jaunarentzat. Nik uste dute film batzuk badaudela historia markatzen dutenak JFK. Hau da, kontatu jazu mesedez. Kontzeptu bisual horretan, filmearen kontzeptu bisualean, oso argi zenuen hasiera bertatik, edo prozesu hori pixkanaka garatuz joan zen egin ala, eta filma montatu ala? Film gehienetan kombinazio bada, bien kombinazio bada, gidoia oso korapilatxua zen, hain korapilatxua zen muntu batean moztu egin nuen gauza pila bat, eta estudioko ejekutiboak ez zuten ikusi da, ez zuten ulertuko, eta orduan berriro
jarri nuen moztutako guztia, baina oso zaila da moztu duzuna gero paperean esplikatzea. Sabatxesen ere bai, oso ideia onak izaten dituzu, baina askotan ez dakizu nola iritsiko zaren eta prozesua garatzea, pixkanaka eginala egiten duzu, eta gero antzezleekin eta haien lankidetzarekin, Beniziok izorratu egiten ninduen denbora guztien esanez, hau eta beste hau zidazu hiltzen, zuk ez duzu hiltzen hirugarren aktor arte, ekitaldera arte, eta ez itxoen pixka bat, eta bai, baina ez, bera handi baino azkarrago jokatu zuen horretan. Bai, Urrengo galdera. Benicio del Tororentzat, Sabatxez basatiez gainera Donostian ere parte hartzen duzu 7 días en La Habana kolektiboarekin, eta nola ebaluatzen duzu esperientzia hori kamararen atzean zuzendari gisa, eta baduzun beste proiekturik zuzendari gisa lan egiteko zure antzezle karrerarekin txandakatzeko, galdera hori egiten didezu Oliver Stonen ondoan. Bai, gustatuko litzaidake saiatzea, baina prentsaurreko bat izango dugu 7 días en La Habana lan horrentzat, beraz horri buruz hitz egingo dugu orduan, baina bai, gustatuko litzaidake, eta esperientzia, oso ona izan zen niretzat. Denbora dugu azken galdera bat egiteko. Galdera hau hirurentza da. 3 pertsona oso lotuta daude zinemarekin eta indarkeriarekin. Inoiz planteatu aldiozu zure buruari Kolonbian filmatzea zurrunbilo honen sorrera leku gisa hirurentzat galdera hori. Kolonbian egingo altzenukete filma bat? Baduzu gidoirik? Asko. Bai aukerare baldin badago, eta ipuio polit bat baldin badago, niri gustatuko litzaidake. Lan egingo genuke Kolonbian, ia deitu dizuten herrialde horrekin, eta ezagutzen duzun Kolonbiako zinema, bai, ezagutzen dut pixka bat, asko ez, baina ezagutzen dut pixka bat Kolonbiako zinema. Eta Oliverrentzat eta hirurentzat da galdera. Bai, hiri ederra, barkatu herrialde ederra erutzen zait, eta zerga sistema oso, eta laguntza handiak daude zinemarentzat, eta bai, Eskabarzen historia aztertu dugu, zuen presidente berriak, benetan unkitu egiten hau, erakarri egiten hau, presidente zaharrarekin ez zailago zen Calderon bezala. Nik ingo nuke. Gonbidatzen zaituztet, eskerrik asko zuen ekarpenengatik. Eskerrik asko.